Energia berriztagarria. Mutrikuko goizeko izarra eskolako LH5 mailako ikasleak eguzki plaka batekin haize errota bat martxan jarri dugu. Agenda 2030 eta garapen jasangarriko 2 helburu izan dugu kontuan, 7. eta 12. Maketa egiteko kartoia, zotzak, kartulina, eguzki plaka eta motor bat erabili dugu. Hasteko haize errotaren egitura eraiki dugu. Egitura ondo lotzeko silikona pistola erabili dugu. Ondoren, kartulinarekin haize errotaren elizea egin dugu eta motorrarekin lotu. Hurrengo pausua eguzki plaka eusteko soportea jartzea izan da. Maketa apaindu eta margotu egin dugu. Amaitzeko eguzki plaka eta motorra kable bidez konektatu ditugu. Eguzkira begira jarri eta badago.